Kristau teologian limboa, hil ondoren, arima batzuei zuzentzen zaien beste munduko gunea da. Alegia, ez da infernua, ez da paradisu ere. Astronomian limboa, behatzaile baten ikuspuntutik argizagi baten ertza da. Eta limbo, ETV baten late show bat da. Ez dakigu azukrerik baduen, baina bada gatza eta piperra dituen programa. Laster estreinatuko dute denboraldi berria eta horregatik elkartu nahi izan dugu Aitziber Grados Limboko aurkezlearekin. Eta bertsioarekin duen loturaz ere arituko gara Aitziberrekin, Altsasuko bertsio eskolako kidea izan baitzen Gaztetxotan. Eta astero bezala, bi bertsio plaza ditugu zuentzat Galdakaon egintzen bertsio derbia eta Iruñako bertsioroko jaialdia. Ongi etorri Aitziber Gradosen hitzetik hortzerara. Antzerkiaren taktika geure ganatu aztita, kaixo Iruña aze pinta. Zuen parera gatoz urteko garai onena hasita, irrifar batez jantzita, beti delako polita, gure urteroko zita. ETV bateko limbo programako aurkezlea da besteak beste Aitziber Grados Altsasuarra. Benetan zabiz podcasta ere gidatzen du Malen Altunarekin batera, eta Gaztetxotan Altsasuko bertso eskolan ibili zen. Limboren bigarren denboraldia prestatzen ari den honetan elkartu gara berarekin. Limbori, benetan zabizi eta bertsoari buruz hitz egiteko. Aitziber, Limboren bigarren denboraldia prestatzen ari zarete, lan askorekin zabiltza? Lan gehiegi igual, mirari. Bai, lan askorekin gabiltza, bigarren denboraldia prestatzea ez da erreza izaten ari. Batez ere beste hainbat proiektutan ere banabilelako, baina guztietan oso gustora eta pozik egiten ari garen lanarekin. Ze giro dago, zeruaren eta infernuaren tarte horretan? Parranda itzela, parranda itzela, edo zerk balio du hortxe, Limboan eta sekulako juerga. Eta Limboan, zenekin egingo zenuke bertxotan? Limboan bertxotan Nerea Ibarzabalekin egingo nuke. Oso divertigarria da, ezagutzen dudana behintzat. Umoretsua oso eta interesgarria. Gaur, Limbori buruz eta beste hainbat gauzari buruz, Aitziber, zurekin. Baina hemen, guazen barrura igual, ez? Zuin da. Zuek biok, Euskal Herrian euskaraz, eragile euskaltzaleko bi partaide zarete. Zuen laukidek, epaiketa izan dute gaur goizean Baionan. Bertako erakundeek, euskarari bideratutako diru kopuruaren beherakada salatze asmoz, egin zuten pintadagatik. Euskeraz bizi nahi dut, ageri zen margoketan. Eurei elkartasuna erakustera joan zarete gaur goizean Baionara. Aizen batetan pasatu zaigun, ez dira bi eta hiru, hamarkadarik ta hamarkada, zapalkuntzaren testigu. Berriz Frantziko gobernuaren epaiak esaten digu, hemen euskaraz bizi nahi hutsak kondena bat merezi du. Eta zutani etorri gara gure pankartatak kezka. Ez dakit zer den oiua edo ta hasi garen galdezka. Protesta baten ondorio ez egiten dugu protesta.
Euskaldunaren gurpil zoroan, ja amaierarik ez da. Kontua ez da horma batean eindako pintada txarra. Kontua ez da manifa baten doan pankarta xastarra. Kontua ez da jaskera molde, edota kantu bakarra. Kontua da zalantzan jartzea, Frantzia hundiaren indarra. Baina gu gara hiri handi baten portal bateko eskale. Asko jotare jasotzen duna lau txamponeko bi ale. Epaiketa bat margotzearen, horma pareta ta kale. Ordea mina egin badie zerbait bagaren seinale. Seinale badugula indarrik ta badutela akatsik. Egingo ez baldin bagendu uzten ez diguten gauzik. Orduan jada hilda geundeke, edo hil zorian kasik. Ez gara baimenan eskeari, eskubide eske baizik. Ta guk argatik izan nahi dugu, gai honetan eragina. Naizta pankarta bat ez daiteken, munduko ekintzaik haundina. Eskubide bat eskatzen dugu, naiz eta falta magina. Baina eskubide horrek bi aldetan, ez dauka zentzu berdina. Emakumeen taldean jokatzen duzuen bi jokalari zarete. Honintza jokalari veteranoa eta zuen eritz jokalari gaztea. Goiz osoa ikasten, lanean, txeko lanak egiten pasaustean, honintzaren renaulklio txikian entrenatzeko tokira bidean zaudete. Bi BMW-ren artean aparkatu duzue, eta eneritzek esan dizu, ezin dut gehiago nintza, futbola izteranoa. Gu ez gaitu kirolak inoz aberaztu, baina pasio honek bizi egin gaitu. Zuri eta niri hau guztaueten jaku, ez amorerik emonta desahogatu, atara giltzak eta kotxeak raiatu, atara giltzak eta kotxeak raiatu. Lehendik ere raiatu ditugunez batzuk, marrazki dotore bat litzateke arrunt, ta honek zertan datzan
jakinik nitazuk, futbolean luzaro jarraitu nahi badut, zurekin ordu gehiago pasa behar ditut. Zurekin ordu gehiago pasa behar ditut. Diru usainik barik bertatik bertara, pasioak ekarten gaitu lezamara. Negarrasko egin dut ohartuko zara, baina askoren kontra hemen gagoz ara. Gure presentzi hutsa iraultzailea da. Gure presentzi hutsa iraultzailea da. Futbolarekin daukat nahiko konpromezu, naiz eta sarri bota aldeko bimezu, zuk ere egoera uler dezakezu, aurkako zenbat irain ta zenbat mezprezu, presentziaz aparte zeirabazi dezu, presentziaz aparte zeirabazi dezu. Lehenengo taldeetan hainbeste ernegu, Ibarra onaindia genduzan eredu, ez ziren gure antzera soldatara heldu, baina haren ondoren hementxe gaudegu, eta ondorengoei errestu deutzegu, eta ondorengoei errestu deutzegu. Inteligentzi asko da alda geletan, ontan sinisten dugu diotsut benetan, ta ondorengoentzat ez denez kaltetan, jarraitu on entrenatzen berriz gaurkonetan, hauek utzi diguten izerdi usainetan, hauek utzi diguten izerdi usainetan. Aitziber, zer da limbo? Zer da limbo? Zer ez da limbo igual, litzateke galdera. Eta humorezko saio bat, ondo pasatzeko lekua, eta batez ere eta garrantzitsuena gaztentzako zerbait da. Lehenengo denboraldiak nolako harrera izan zuen? Sekulako harrera ona izan zuen. Lehenengo denboraldia amaitu eta ona bidean, jende asko kaletik esan dit, eta limboko bigarren denboraldia, eta zorionez bai, badago, egongo da, laster, bigarren denboraldia, jendeak behar zuela horrelako produktu bat, pieza bat, lan bat, artelana ere esango nuke, eta jendea badabilela eduki informalago baten bila, edo natural baten bila, edo humoretsu baten bila, nolabait esateko. Esan duzu, bigarren denboraldia laster izango dela, prestaketa lanetan ari zarete, nolakoak izaten ari dira lan horiek? Festa bat izaten ari da, super divertigarria da, Limbon lan egin alizatea eta bertako aurkezlea izan alizatea. Ez daukat gauza handirik esateko, divertigarria da. Eta nolakoa da publikoarekin grabatzea, ze hasieran bakarrizketa bat ere egiten duzu, eta gero elkarrizketa ere publikoarekin da, beraiek ere parte hartzen dute. Egia da hori dela erronka handienetako bat. Bai, esango nuke lantaldeari begira, eta bai
niri pertsonalki begira. Baina egia da, orain arte eta lehenengo denboraldian super irekita etorri direla, ondo pasatzeko prest, baina oro har parte hartzailea da, barre asko egiten du, eta hori suposatzen dutela ondo egiten ari garenaren seinal ere bai, ez? Beraz, bigarren denboraldi honetan egongo da, publiko bezala joateko aukera. Bai, noski, eta hemendik deialdia publiko moduan etortzeko, eta esperientzia polita izango da zuentzat, eta edo hori esaten diot jendeari, eta ez direla damutuko, esango nuke. Instalazioen mantentze lanak egiten dituzuen bi langile nafar zarete biok. Zuek arduratzen zarete Iruñeko Foruen plazan kokatu zuten Nafarroako bandera erraldoiaren mantenuaz. Azkeneko urtean 14 aldiz etorri behar izan zarete lanen bat egitera. Duela urte batzuk alkate ustela, ta izugarri altu jarri ziguntela, nik uste dut arrisku handia duela, pentsazuke belauna hautsi zenuela, pentsazuke belauna hautsi zenuela. Horren beste denbora 100 metroren bueltan, horixe gertatzen da horrelakoetan, esfortzua eginen dut Julio benetan, ebankuntza sartzeko aurrekontuetan, ebakuntza sartzeko aurrekontuetan. Neri ez zait gustatzen bandera forala, honen partez ikurrin bat balitz ojala, nere partez bisokak askatuta ala, ego aizeren batek eraman dezala, ego aizeren batek eraman dezala. Baina eraman ezkero ezin berriz hartu, Iruña arriskutsua ona hemen bidatu, ingurune horretan kotxea gidatu, rotonda hortan ezin da gora begiratu, rotonda hortan ezin da gora begiratu. Eskaileretan gora biok izarditzen, gabiltza josten eta gabiltza garbitzen, alkate berriakin esperantzan nintzen, nolatan ez dun kentzen, ez dut entenditzen, nolatan ez dun kentzen, ez dut entenditzen. Bueno, aldageletako pasilloetan bakarrik ez dira elkartzen. Partidua hasi aurretik mugimendu desente egoten ere bai palkoan. Eta palkoan elkartu zarete partidua hasi baino ordu bete lehenago Uriarte, presidentea, Jokin Aperribai Andoni, presidentea. Biok ere enpresarioak. Uriartek badauka enpresa bat, Sozimi deitzen dena, inbertsio immobiliarioetara dedikatzen dena. Etxe bizitzak, pisu turistikoak. Jokinek badauka enpresa bat, Zapa, armagintzara dedikatzen dena. Elkarri esku eman eta Jokinek galdetu dizu. Zer moduz negozioak. Lehenengo ta behin arratzaldeon,
zer moduzta ni ederto, etorri zara negozio ez bizkaitarrai galdetzeko. Igi ezinen kontua dago, oraintxe bataz besteko, zure enpresa baino txartoago, atleti baino hobeto. Zure enpresa baino txartoago, atleti baino hobeto. Elkarrizketa egingo dugu bi enpresarin artian, igi ezinen negozioan zabiltza bete betian. Zurea ez dakit baina egoera ez da neretzat kaltian. Negozioa ondo dijoa, gerrarik den bitartian. Negozioa ondo dijoa, gerrarik den bitartian. Diru zikinak bihotzik ez du, ala da beti tamalez, proposamenak eukitzen ditut, neukere egun ta gauez. Buruko min bat badaukat orain, eta zeurinator galdez, Trumpek egin nahi duen gazara, bai begiratu ala ez. Trumpek egin nahi duen gazara, bai begiratu ala ez. Armak egiten ditugu eta publikatu dute sarri. Ni pozik nago naiz eta gazan dabiltzan estu ta larri. Nere armaz ura txikitu gero, zuk han resort bat ezarri. Negozio hau izan liteke bionzat mesedegarri. Negozio hau izan liteke bionzat mesedegarri. Baina buruak jarri ditzake, gero betiko kondenak, buelta txikiak ere ez dira, eta historiarenak. Lotuko gaitu gerora noski, orain egin litekenak, badaude mugak behin pasa ezkero, itzuli ezin direnak. Badaude mugak behin pasa ezkero, itzuli ezin direnak. Gatozen geuren negoziora, besterik ez gendun falta. Brastildar gazte bat fitxatu dut, tipoak nolako planta. Honena degu guk fitxatuta, ondoren zuei pasata. Zubietan 3 urte emanda, euskaldun bihurtzen data. Zubietan 3 urte emanda, euskaldun bihurtzen data. Linbon gidoi bat izaten duzue, baina improvisazioak zenbateko lekua izaten du? Gidoia egon badago, baina lantaldeak beti dio.
gidoia jarraitu, baina improvisatu nahi duzuna eta Aitziber zuk egin nahi duzuna, berez. Niri kostatzen zait, improvisatzailea naiz, konfiantza daukat improvisatzen, baina oso eskematikoa naiz ere bai, eta gidoi bat eukita kostatzen zait ez betetzea gidoiak diona. Improvisazioa bai, hortarako aukera badugu denok, baina saiatzen naiz lantaldeak ere erabaki duena jarraitzen. Programaren aurkezlea zuzara eta kolaboratzaile sare zabal bat ere baduzue, zer ematen diete kolaboratzaile horiek programari? Sekulako izaera, eta batez ere oso jende desberdina topa dezakegulako hor, artista bat sekula holtza gainean umorea egiten ikusi ez duguna. Iaz adibidez Olaia Iziarte hortxe ikusi genuen, Flako Fonki, Julen Goldarazena. Oso kuriosoa da haiek hau egiten ikustea. Eta gero bestelde, askotan ere holtza gainean ikusten ditugun umoregiak ere. Baina, beti ere, telebista saio batera egokituta, hori ere interesgarria izan daiteke. Eta baduzu horrela programaren batean gertatutako momentu divertigarrienik edo askotan gogoratzen duzunik? Bai, badago momentu bat, azken denboraldiko azken atalean, etorri zen Antxon Deieria bere Tolosako txarangarekin. Eta hortxe sartu ziren platoan, ez dakitzen bat ziren, 13 bat, igual gutxiago, 10 pertsona edo, instrumentuekin, eta hori oso divertigarria izan zen. Bakarrizketak egiten holtzan ere ikusi zaitugu. Zer moduz moldatzen zara edo zer moduz sentitzen zara stand-upean? Zuk Mirari ondo dakizu ez dudala oso ondo eraman, bakarrizketak egitearen zera hori. Beti irekita uzten dut aukera, behar bada orain ez da momentua, ez dudalako disfrutatzen eta uste dut hori badela gauza garrantzitsuenetako bat, egiten duzun hori gozatzea. Limbo adibidez asko gozatzen dut, erronkak tarteko, baina oro har gozatu egiten dut. Baina bakarrizketetan ez, gaizki pasatzen dut, pentsatzen dut ez ditudala jendearen espektatibak beteko edo, baina oro har diot, espektatiba zerenak zure egunerokotasunean ez zaude horren bila, ez da ere, zergatik alor honetan bai edo holtza gainean bai. Ez dut ulertzen ze pasatzen zaidan. Urtetan egontzara zure herriko inauterien antolaketan. Hasi zinenean, nahiko bakarrik zinen ekimenean, eta herrian errotzea lortu duzu. Orain badago jende gaztea eta badago erreleboa. Hala ere, zure barnean bi ahotsak nabariak dira. Alde batetik utzi nahi duzu, bestetik ez. Kanta ezazu ezkerreko mikrotik, ustera zaramatzan ahotsak dioena. Eta eskubiko mikrotik jarraitzeko esaten dizun ahotsak dioena. Zesku zabaltasuna, ze filantropia, inauteri bat beste askoren kopia. Lortu duzu tartu du martxa egokia, neska utzi zaiezu gaztei tokia. Batzutan pentsatzen dut askoren antzera, zartzean egin behar nukela atzera. Baina energia badut beti naiz saltxera, ta sarri pentsatzen dut hain zarra etzera. Baina jendea ez dabil jada zure bila. Naiz hartu zenuen gidari makila. Desagertu
Desagertzeko dauzka arriskuak pila, desagertu behar badu, desager dadila. Baina ezin induten eusten eta eusten, neronik egiten ta bestei erakusten. Inauterien grinari bada usten, lana albo lagatzen, senak ez dituzte. Baina gaur egunean itxura polita, euskal mozorro denak galdu diratita. Ez traputa, ez mantal, ez dantzaren kinka, hor dabiltz gizon denak, anderez jantzita. Gauza espaldin bada naizen dun bezala, euskal inauteria indarrez motela. Ta Halloween tabarrek indar bat itzela, hor konpon nahi dutena egin dezatela. Andoni, gaurko partiduko eguna, aspalditik zeneukan agendan gordeta, lagunekin, soziedadean bazkaldu, Bilbotik trago batzuk hartu, Salmamesera joan, baina goizean jekik zarenean, onintzak esan dizu. Andoni, badakizu ze egun den gaur ezta? Zu ezinen gogoratzen, zuen aniversarioko eguna da. Ez dakizu nola atera hortik. Beti izan dut senar, gibel haundi fama. Arrazoi osoakin, ari zera dama. Otsailan bata dugu horixe da dana, ia egutegian be azaltzen ez dana, ia egutegian be azaltzen ez dana. Zelanak ordatuko, zinen zubake ba, galtzen zara eskatzetik eta komunera. Joan beharko dozu mediku batera, Alzheimer selektibo hori sendatzera, Alzheimer selektibo hori sendatzera. Ez axola horretan, ez zaitez erori, konparti genitzake 11 histori. Nik bi maite minditut jakina da hori, atletik txarto dabil, ta zu oso ongi, atletik txarto dabil, ta zu oso ongi. Konparaketa hori, haze disparate, zugaz ez daukat berez, zueten ez bake, naiz ezaren ohartu sekula gaur arte, ni besan mamesera joango nintzake,
ni besan mamesera joango nintzake. Ideia txarra ez da, txarra ez zeharo, baina hobe San Mames etzazu igaro. Han urduri jartzen naiz, ala da akabo, zu ondoan bazaude, ordun da gehiago, zu ondoan bazaude, ordun da gehiago. Amaren gana zoaz, barriz mehatxuka, bueltan etorko zara, ez da zure kulpa. Laster zagoz bazkide, txartela galduta, nos ordaindu behar dan astuko jatzuta, nos ordaindu behar dan astuko jatzuta. Aitziber, zu bertso eskolan ibilitakoa zara, nola gogoratzen dituzu garai horiek? Bai, bertso eskolan ibilitakoa naiz, 6-7 urtez, 8 ere bai, 9 igual ere bai, akaso, ez naiz oso ondo akordatzen. Garai politak izan ziren, divertigarriak oso, ostiralero elkartzen ginen Altsasuko bertso eskolan, Josema Leitza irakasarekin batera. Eta politak, elkartzen ginenak, kinta desberdinekoak ere baginen, eta bazen eskolatik kanpo beste pertsona batzuk ezagutzeko aukera, eta jolasean ibiltzeko aukera, jolastu bai, baina nola eta bertxotan, ez? Eta ikasten gainera, ez genekien, da hortxe hasi ginen pixkanaka gure burua bertxotan ere deskubritzen eta ezagutzen, eta ikusten, ez, zertarako gai ginen eta zertarako prest geunden. Bide horretan oso ondo pasatzen genuen, gure talde txiki hortan. Gero, kanpora begira edo eskolartekotan eta bertso saiotan, eta nik beste behin ez nuen hain ondo pasatzen, ez nuen gozatzen. Eta horrek ere eraman ninduen nolabait bertsoa uztera, bertsoa ez nuen sekula utzi, baina ez publikoki bertsoa kantatzera, baina bertsopoteoak, bertsofariak asko gustatzen zaizkit eta asko gozatzen ditut. Eta bestalde, parrandetan eta bertxotan ibiltzea asko gustatzen zait, puntuka batez ere. Esango zenuke bertso eskolan ibilizanak eman dizula gaur egunerako erramintarik bizitzarako, zure lanerako? Betikoa, bai ematen dizu, euskal kulturarekin lotura, jendea ezagutzeko aukerare bai, ze Joanes Xabat eta hauek txikitatik ezagutzen ditugu, eta gaur egun haiek hortxe ikustea, ze ondo ari diren, eta harrotasuna eta asko pozten naiz haiengatik. Eta askotan bai pentsatu dut behar bada, hain gazte edo hain txiki bertxotan hastearen arrazoietako bat hori litzatekela, ez? Euskararekin lotura bat izan nahi izatea, ze azken batean guk txikitan gure artean ez genuen euskaraz egiten edo ez genuen ohiturarik. Eta igual bazen modu bat, ez? Euskaraz bizial izateko edo euskal kulturari lotura izateko. Hitzetik hortzeran, gonbidatu guztiei galdetzen diegu zein den euren bertsoaldi kutxuna, zurea zein da Aitziber? Kutxuna eta duela gutxikoa, gainera, Aner Peritzek Gipuzkoako txapelketan Zarautzen kantatu zuen agurra. Uste dut denoi eragin zigula bastante, bota zuen mezuagatik, eta pentsaera asko hautsi zituela eta molde asko ere hautsi zituela. Ongi iruditzen bazaizu, entzun egingo dugu. Oso ondo. Arratsalde onaritz bat alde, nire traumen lehen solairu. Hemen txegiten nuen soinketa, ta eninduten ondo zaindu. Ez dut aztuko horko aldagela, hotz binario altzairu.
Ez dutxatzearen korri egin gabe gero ere pasa zaigu. Aulki hortan kieto egoten nintzen, gu ezkinenean hain gu. Aner oroitzen dut bere lotxa betaurreko tarmairu. Aur izura hazi eginda, eta mendekua nahi du. Larai, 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 eta mendekua nahi du. Xabat, pelukeroa, ilapantzailea zara. Zure atzeko bostak, zure bezeroak dira. Kontatu favorez, zure gana etorri direnean, hauetako bakoitzak, atzeko bakoitzak zer egitea eskatu dizun. Eurok esango dizute gero, konforme dauden, ala ez dauden. Saraik du neurri eksaktoatan, ez dut ulertu oraindikan, 50 zentimetroko hilea du burutikan. Esaten du beharrik moztu puntak bakarrik, ta egiten diotitan. Ta gero ala ez daba etortzen astean 3 alditan. Ta gero ala ez daba etortzen astean 3 alditan. Ilea asko zaintzen dut beti, egoteko ala moda. Asko etorri naiz baina aldatzea ja hobeto izango da. Ze izututa nauka, Xabaton etxek dauka, gura izen ordez aizkora. Eskatu dizut lehen kurtain banga, ta egin didazu French boba. Eskatu dizut lehen kurtain banga, ta egin didazu French boba. Honek batzutan flekiloa ta bestetan libre kopeta. Ondoren motza gero luzea, beti desberdin zer gerta. Dio egin nahi duzuna, hori da esaten duna, 30 euro kolpeka. Ta beste 20 kobrantza ekstra, pentsatzen jartzen haueta. Ta beste 20 kobrantza ekstra, pentsatzen jartzen haueta. Pentsatzen jartzen omen dut eta ez dakit ona hori dan. Libreta baten hortxe baditu, nere bizum, nere iban. Esan diot zeo zer, egidazu edo zer, dena ondo dago nigan. Ta orain dela 3 mendeko flekillo bat egin zidan. Ta orain dela 3 mendeko flekillo bat egin zidan. Julio lurrean esertzen data, horrasi da hasiera. Lehenik gura ize gero horrazi, enen oizko amaiera. Xabat mozten dit amak beti gaizki daramat, hori esaten ditzera.
Hau etortzen da moztu berritan dauzkan koskak berdintzera. Hau etortzen da moztu berritan dauzkan koskak berdintzera. Ama jartzen hau banketan eta hasten da aizto kolpea. Esanekoa izan naiz beti ta asarreatzen torpea. Tan ator zuri lana ematera pixkana eta posible otea. Disimulatu zaidazu pixkat komunioko kortea. Disimulatu zaidazu pixkat komunioko kortea. Batzuk jakingo dute Aitor, baina hemen aretoan dauden asko ez dute jakingo, Atletikeko jokalaria izan zinela, atezaina. Gaur goizean bertan, Googleen trasteatzen argazki bat aurkitu dut, zu atean, eta Laporte defentsa lanetan. Futbolaren alde ederrak ezagutu dituzu, baina futbolak alde ilunak ere izango ditu. Zeintzuk dira? Futbolean ibiliz urteak tarteko, enaiz bihurtu beste guztien pareko. Astean bost entrena, hasieran ederto. Denpora pasa behar da hori ikusteko. Sentitzen zarenean pixka bat indartzu, lesioren bat dator, hainbat pausu faltsu. Jarraitu guran zoaz barriro jotazu, eta gazteago bat ondotik joatzu. Ikasle ona zara horretan tajante, unira heldu zara ta orain bi ate. Entrenatzen jarraitu sasoia bitarte, ta ez zara etxera heltzen 11 jo arte. Esfortzua egunero tonu alaikoa, baina ez zara honena zure garaikoa. Ulertu behar dena sarria landoa, beti nahi izatea ez dala nahikoa. Beraz alde batera oba ekitea, aroa jo gabean badoa triplea. Etzara ta etzara izango elitea, baina garrantzitsua da bidea egitea. Etzara ta etzara izango elitea, baina garrantzitsua da bidea egitea.
Limbori buruz aritu gara Aitziber, eta esan dezakegu zure beste proiektu kutxuna Benetan Zabiz dela. Zer da Benetan Zabiz? Benetan Zabiz da altxor bat. Aurrekoan esaten nion Maleni, Malen, hau bukatzen denean, zer izango da gutaz? Hau baino gauza hobeago bat egingo dugu, edo hain zoriontsu egiten gaituena. Bakit igual oso intensa jarri naiz, baina da privilegio bat eta opari bat Benetan Zabiz podcasta egin alizatea. Malen Altuna eta Oiane Alonsorekin batera, Oiane pantailan ez dugu ikusten, baina hortxe dago. Ondo pasatzeko tarte bat, jendea ezagutzeko tarte bat, asko ikasteko tarte bat ere, ze jendeak asko erakustekoa ere badu. Eta gu geu izateko tarte bat ere bai. Malen Altuna da zure arima bikia? Bai, guztiz. Bai, Malen Altuna eta ni desberdina gara oso, baina tarteka berdinak ere bai, eta oso ondo ulertzen gara, oso ondo konpontzen gara, eta elkar maite dugu, eta horrela lan egitea, eske kristona da, eske ezin diozu gehiago eskatu. Zer dana desberdina, Limbo aurkeztea edo Benetan Zabiz Malenekin aurkeztea? Ez dut uste konparatu daitezkenik, ez bietan oso gustora nago, eta bat da, Benetan Zabiz da, lagun arteko afari bat moduan, eta Limbo da geroko parranda. Eta hitzetik hortzerako ikusentzulek zergatik ikusi behar dituzte Limbo eta Benetan Zabiz? Podcasta, bideopodcasta ikustera animatuko nituzke, Euskal Herriko aurpegi ezagunak, behar bada beste testuinguru batean ezagutzen ditugulako, eta bere edo haien zentzu informalenean edo ganberroenean ere bai. Eta gero Limbo, barrez lehertuko direlako, eta ikusiko dutelako Euskal Herrian ere badagoela umorea fundamentuz egiteko gaitasuna. Gonbidapen horrekin agurtuko zaitugu, Aitziber Graduz, eskerrik asko eta laster arte. Zuei. Sintonia lehiaketa antolatu dute Eskolartekoaren harira ikastolen elkarteak eta bertsozale elkarteak. Eskolartekoak izena du, irudia du, baina sintonia falta zaio. Gazteak bertsozaletzeaz gain beste kultur disiplinetan ere sormena lantzeko aukera ematen du Eskolarteko sintonia lehiaketak. Lanak aurkezteko azken eguna martxoaren 10 izango da, eta lehiaketaren oinarri guztiak irubebikoitza.bertsozale.eus atarian dituzue. Errealtzaleak, ez dut inor gutxietsi nahi, baina amorratuak izango dira, baina atletik zaleak oso amorratuak dira. Denetako historiak ezagutze ditugu, jendeak egin dituenak, behaien aurrak Euskal Herrian jaio daitezen, egun ematen atletiken joka dezaten. Eta holako kasu bat daukagu hemen. Honintza, 8 hilabeteko haurdunaldia, pasatxo, beratzi irantza bidean, Igor, zure zenarrarekin, Kadizen oporretan. Atletik zalerik baldin badago, Igor da hori, amorratua. Zerbait, naharitzen hasi zara, honintza, eta Igorrek, zan dizu, kotxe hartu eta Euskal Herrira. Albacete parean, gasolinera baten, kotxeko atzeko partean zaude honintza. Hankak zabalik, Igor eusteko esaten, eta ametsen burua ateratzen. Aber, Igor, zure umearen burua daukat eskuan, bilbotarrak jaiotzen eidira eurek nahi daben lekuan. Nik ondo dakit gogo zaudela atletiken jokatzeko, baina oraindik ez da unea San Mamesera irtetzeko. Soilik burua atera dut nik ez da geure kalterako. Lasai muskizen egongo gara oinak ateratzerako. Ni erdi minez eta gizon hau bere kontuetan terko,
Umea atara eizuz hankak ostiko bat emoteko. Bera sufritzen da bilela eta gaur nirik kejaka, enfin, ez konparatunik igandero sufritzen dudanarekin. Hanka bat barruan bat kanpoan, tiraka dabiltza maikan. Ez da hemen problema zein den ekipoa edo aita. Umea dator aurrera eta aita infartoan ia. Gurago neuke izango balitz baleteko dantzaria. Ianik katxondeo hau apur bat behar dut eten. Ini ez da inizel espera, inipa Dios albaceten. Lasai Laporteri esan zitzaion egun baten bon apeti. Tantartidatik antartik artikoraino ailegatzen da atleti. Goazen Bilboko epaitegiraino abiaduran sakatu. Umea inskribatu ta igual dibortzioa eskatu. Ai, eutxiko dio ametxek, oraintxe seguru nago. Begira jozu hau zuri gorri dago. Bajaioko naiz hemen edoan, neure izaite betean. Ta gure aita izorratzeko hasiko naiz baletean. A ber, ez, behartuta ez, baina bai adibidez pasaden astien edo lan. Zen musika eskolako urte hurrena eta holan, eta etorri zitzen, eta kantatu bertso bat, eta pentsatu egin nun, baina ez nun kantatu. Ni pasatzen dut oso gaizki. Gutxikian baina bai, adibidez esan dutzena. Benga, zu bertu eskolan zabitzela, kantau bertza eta zu momentu hortan ez dazu nahi, ez dazu gustora eta. Nire esan ziaten igeriketakoek tal, egin bertso bat tal, pero pa vacilare. Eta ez, eski, abestu baduzu lagunen artean edo, eski, vacilatuko izute pila bat. Batzutan bai, gogoa bai gozun botetzen dozu, baina bestatetan ja kantzeta esatezu urrengoan, eta basoaz. Nire osaba da bil denbora guztian, nire atzetik, noiz botako duan bertsoa, baina esate jo denbora guztian ez ez. Nik behartuta ez, baina bai askotan jartzi dizutela pixu hori, zuk badakizula bertxotan, alduzu egin bertso bat, eta baina behartua ez. Bueno, jator erantzun eta lagun jatorra dakunez gure inguruan, ulertu dago esaten duen ez ez baita. Laguna gabra presena hoitetzu. Nire nitzetan jendeak erretzen izan edo zerrendako. Hori da gauza, jendeak galditzen du eta botatzen du eta gero ere espada ongi. Esaten dute ez dugu lotza besteko jendearen aurrean, baina gero familien ez, baina eski ez da berdina. Igual bai esan dute bertzo bat itekotasuk ez zoela bihar, baina ez tozunean bihar ez esan, eta hori da. Eta ez, jazta. Espada holan gilo epel baten kantetan, ni beti sentiduna zapurbeet. Ez que igual klasikoan aurrean, ez du bien ez egiten bertzotan, ez daki ez emak kostetan deuen eta. Guk asko bazkarietan eta familiak asko eskatzen dit. Eta bazkarietan gutxi zelotxa batzen dit, egin esan. Baina gero festetan eta pasada bat. Baldin badaki bertsoa egiten duzula eskatuko dizute. Nire ematen kriston lotxa ebiltza kantatzen ezagutzen nagoen jentearen aurrean, baina ezagutzen nagoena baina txikitatik. Es horrible. Zirto eta metafora, doinu eta mikroa proba, gure bertsoak ahora. Gazteak helduz, helduak sartuz, asunto hau arraro da. Naiz urteetan joan gora gu pozik bertsoarora, iruindarren abarora.